zeruko amo ure begeita. Nunca había cantado una saeta al nazareno y menos en euskera. Esta ha sido la primera y esperemos que sean más. Pues al final todos los idiomas son buenos porque Jesús se suponía que hablaba en arameo y bueno, también le cantan en castellano, ¿no? Entonces al final castellano, euskera, pues al final la intención y la pasión no es lo que cuenta. Otxarkoaga izan zen garai hartako pertsona eskertiarentzako benetan gai oso garrantzitsu bat. Auzo honetan jaiotzen den ume jaioberri batek aldatuko du protagonistaren bizitza. Bere bizitza ustel, zuri, hipokrita hori eta azken batetan bere redenzioa ekarriko du. Horregaitik deitzen da ipuin hori Jangoikoa jaio zen Otxarkoagan. Jaialai dantzari taldea sortu zen Basurtun, 1978an, eta sasoi hartan kanpoko jende asko etorri zen Bilbora lan egitera, eta hortik aurrera saiatu gara erreferente bat izaten, bai euskal kultura, bai tradizioetan, eta bai euskara mailan. Justu egune, lehengo Begoñako Elizate edo Errepublika Zaharren ospatze zan erromeri famatua zan, galdu zana justu ermitia botakeran, eta gaur egun eskuratu dugu, oindala 25 urte, lehengo espiritu zaharragaz, erromeri zaharra eta euskera eta bertako kultura eta hengo greuko baloreakaz, Begoña Zaharren baloreakaz.
Inazio ikastola 77. urtean sortu zen San Inazion. Sasoi hartan oso zaila zen euskararen aldeko edozein ekimen aurrera ateratzea, are gehiago San Inazio auzoan, ezta? Asmo nagusia San Inazio auzoa euskalduntzea zen, eta zelan lortu zen? Lortu zen herri ekimenari esker, auzolanari esker, eta jende askok eskainitako laguntza, denbora, dirua eta ilusioari esker. Erradioen konpartsa sortu genuen 1996an San Inazio taberna baten erraldoien inguruan mugitzen ginen lagun batzuk. Bizkaian egoera tamalgarria zela eta egoerari buelta emateko. Buelta izan ere Nafarroan lurrari buelta ematea da Ondalan. Orduan guk Ondalan jarri genion espreski horregatik. Eta garaian 4 erraldoi hasi ginelarik, orain 18 erraldoi daukagu, tamaina ezberdinetakoak adin guztietarako.